Pixko bat altxatan sorrerara joateko joan gara 1980 urtera. Orduan izan zen, gau eskolak nolabait desagertu zirenean, gelditu zen hor diru bat, eta pentsatu zen pixko bat euskaren alde lanian segitzeko elkarte bat sortzen altzela. Altxatan sorrera ulertzeko baita ere aipatu beharra dugu Pelapez etxea, haunitzentzat ezaguna inen zaizuena, herriko erretorea izateaz gain, herrian alde lan haunitz egin duen gizona izan duzen. Eta altxatan sorreran ere berak izan duzuen bere partea, hor egon baitzen altxatan sorrera hortan. Horrez gain baita baserritarrei lagundu zien baserriko bideak egiteko, baserrita argiei indarrera emateko tramite lan horietan, idazle ere aritu da, Usoa kooperatiban sorreran ere izan duzen bere pisua, eta nola ez altxatan baita ere. Orduan 1991an sortu, eta gaur egun arte pixkat helburua altxatana hori izan du da. Euskaran, elkarte euskalduna da, euskaran alde lana eginez, bai euskal kulturan eta kirol arloan. Pixko bat baina arte errandu dana ez, gau eskolak desagertu zienean hor sortu zen altxata, pentsatu zelako diru horrekin zerbait egin behartzela eta segitu nahi zelako euskaran alde lanian. Egia erran auzolanean lanian ari garen elkartea da. Aipatuten bezala helburua euskal kulturan sustatzea, indartzea, baita kirol arloan ere. Eta urtez urte jende berria sartuz, baina herritarrak auzolanean antzinera eramaten dugun elkartea da. Herriantzat eta herritarrekin lan eginez. Bai, altxata elkartean bazkideak daude, gaur egun 160 bat bazkide izanen gara. Eta hortik gero osatzen dugu junta. Egia erran behar da, azken urtetan berakada edo izan duela, egon du gara juntan 4 lagun, 3 ere bai azken urtean, eta ikusi dugu nolabait hola ezin duela elkarte batek segitu. Ordu, bazkiden artean egin genuen deia, elkarte indartu bartzelako, eta ja junta berez lehiak aipatzen dituen bai postu horiek betez 6 laguneko junta osatu behartzela. Orduan pixka prozesu hortan gaude, elkartea berregituratzen, osatzen, jende berria hurbildu zaigu, dagoeneko gaude 5 lagun juntan. Orduan, 6. hau lortzen dugunean, ja berrituko dugu elkartea. Junta osatzen da bazkideen artean, orduan hartu behar diren egunerokotasuneko erabakiak edo antolatu behar diren ekitaldietakoak eta juntak hartzen ditu erabaki horiek. Baina erabaki potologoak hartu behar dienean edo bertzelako gauzak erabaki behar dienean, hor bai deitzen ditugu batzarrak bazkideekin. Bolondrez berez, baina ez dugu bazkideen artean zozketarik egiten edo lakoik egiten. Orduan nahi duena sartzen alda altxatan, mendik ere deia, eskuzabalik gaudela, orduan, bolondreza da. Altxata dauka urteko plangintza bat, bai euskara eta euskal kulturan alde lanian aritzeko. Orduan, urtean zehar dauzkagu hainbat ekitaldi, urtetik urtera unitza errepikatzen direnak. Kultura arloari begituta igual, altxatak antolatzen du, altxatan gain daude bai herriko dantza taldea eta pilota eskola. Horrez gain menditzuleare antolatzen da, 2 urtetik behin. Azken urte honetan BTT proba ere egin da eta altxatan izenean joan da proba hori ere. Herria Aitada ere antolatu izan da, mugan gauden 6 herrien arteko egun pasa bat, kirola oinarri hartuta.
Horko antolakuntza ere altxatak egin izan du. Eta gero, kultura arloari begituta, hainbertze gauza baita ere. Ekitaldi potente bat dugu urtero Gaznaferia, ekainean egiten duguna. Kultur egunak ere udazkenekoak antolatzen ditugu. Gero horrez gain, herrian antolatzen diren musika kontzertuak, ipuin kontalarek ekarri izan ditugu, liburuen aurkezpenak. Egia ze suertatzen den, saiatzen gara aniztasuna mantentzen eta gauza desberdinak herritarrei ekartzen. Egia da indarra hartu den duguna ekitaldea edo asteburua bera dela erranen nuke. Aurten ekainean hasieran egin dugu urtero bezala, 31. edizioa izan du da. Eta Gaznaferiaz gain, asteburu horrek baditu bertzain bat ekitaldi. Antolatzen da Ardizakur lehiaketa, bezperan, eskualdeko gazna lehiaketa, horrekin lotuta artisau azoka egoten da frontoian eta plazan. Azken 2 urteotan zabaldu dugunan geroz eta artisau gehiago ekarriz. Eta aurten ere 30 artisau baino gehiago egon die beren postuekin. Ardi mozte erakustaldia ere asteburu honekin bat datorrena izan dugu aurten. Orduan, nahiko ekitaldi edo asteburu potentea da altxatantzat Gaznaferiko hau. Lehen aipatu bezala, gehien bat juntan, egia da altxatan urteko planifikazioa nahiko berdintxoa dela urtetik urtera. Orduan, hor dugu gida bat, garai bakoitzean ze ekitaldi tokatzen den. Eta eguna edo garaia hurbildu ahala, hasitzen gara horren antolaketakin juntan adostuz, eta gero ondotik jakinarazten zaie bazkideei, herri mailan iragartzen da, eta pixka bat hori da gure metodologia. Egia da altxatak ez duela inondik laguntzari jasotzen. Gu geune gara gure diru iturriak bilatzen ditugunak, dirua lortzeko ekitaldiak edo ekintzak egiten ditugunak, eta gero horrekin ekitaldiak eskaini. Talo postuak jarriz, bazkideek urtero ordaintzen dute beraien kuota, 15 euro bertzerik ez da urtean, orduan hortik dago bertze diru iturri txiki bat, eta horrekin gero gauzak antolatu. Gehitu nahiko nuke, igual laguntza ekonomikoa ez dugula jasotzen, baina herritarrengandik jasotzen dugula laguntza une oro. Edozein ekitaldi antolatzen dugula ere, hor ditugula herritarrak laguntzen, taloak egiten, menditzule egiten dugunean mendiko postuetan egoteko, orduan ez dugu jasoko laguntza ekonomikorik, baina auzolanean jasotzen dugu laguntza handia da. Hor nik uste dut eta saiatzen gara antolatzen diren gauzak herritar guztientzako izaten. Ekartzen ditugun edo antolatzen ditugun gauzak izaten dire aurrengan pentsatuz, gazteengan, heldu hauengan, pilota edo kirola gustatzen zaiengan pentsatuz. Grazie, vale. Zurastu pixko? Bai. Badakizu, lehenbiziko galdera mordoxka bat die zean elkarten ingurun. Bai. Eta gero sartuko ba. Vale. Nidazke banatuta hemen 3 multzo. Biena galdetegia elkarteren inguruan, gero beranaldi aldaketan ingurukoa. Bai. Lorpenak, hemen gero grabatuko ditut sari guztik. Vale. Eta hor lorpenan barrenuen badaude 4 puntu eta gero azkenekoak diela metaversoan ingurukoa, bale? Vale. Poiki. Eta joango naiz, galderak botatzen. Edo, aintzineko urteetan hasi zirela bazela gazte talde bat lesakan, eta hasi zirela, gaztentza eta ekitaldik eta antolatzen.
Bino batez ere arrazoi nagusi izan zen futbol talde bat sortzia edo futbol klub bat sortzia. Horrez gain ere, bertze ekitaldik antolatzen zituen talde bat izateare nahi zuten. Eta horrela zen bino batez ere, edo garrantzi gehiago zuen arrazoiak izan zen futbol talde bat sortu nahi zutela 1940an. Dagoenek uste dut elkartzen zirela eta futbolin aditzen zirela gazte talde bat, eta hor ja sortu zen beti gazte izenan barrenin, futbol talde bat, mutile gaztina, eta horretaz aparte errandu dena. Bertze ekitaldi batzuk, kultur eta kirol jarduera batzuk ere antolatzen zituzten bai. Osongi, eta zin izan ziren hasiera hartan hasi zirenak, ez dakit, lehenbiziko pausoak eman zituenak, badakiz esaten? Pues izenak ezakizkita erraten badakit lehenbiziko presidente izan zela Jose Mari Irigoyen, horrela... Dau herrita, Horrela agertzen da, Aitor Aratzenak 2000 urtean idatzi zuen liburun, hor agertzen da lehenbiziko presidentea, lehenbiziko akta agertzen da hor, eta hor Jose Mari Irigoyen zen bizkot presidentea, lehenbiziko beti gazten barrenin, edo izen horren barrenin sortu zen klub berri horren lehenbiziko presidentea, eta berekin batera, herrian ere uste dut ezagunek ziren bertze gaztetalde handi bat, edo mordoxka bat bildu zirela hortan bai. Izenak ezakizkita erraten, Eta hasiera hartan, esan duzu futbolera bideratuz edo futbol taldea sortzera bide egin zuela, baina antolatzeko, kultura antolatzeko asmoare bazeola. Eta talde bat, txirrindularitza talde bat, uste dut atletismo talde bat, eta ez dakit zerbait duten mendi talde bat ere. Gaur egun, gainera, horietako batzuk ere segitzen dutenak. Bino bai, garai hortan lehenbiziko sortu ziren taldeek futbola izan zen garrantzia handina ezuna, edo, azkenin arrazoi nagusia hori. Bino gero hori da, atletismo talde bat bazen, mendi taldea, txirrindularitza eta pilota ere. Hasi ziren kudeatzen, pixkote herri jote. Eta bilakaera zein izan duak, gaur egun zen esakazen duke? Ere segitzen duenak aintzinera, mendi taldik ere segitzen du aintzinera, eta kontrara, pilotak ez du segitzen beti gazten, bai herrien, arkupe elkartik hartu zuen horren ardura eta pilota beraiek kudeatzen dute, eta gero atletismoa ez dugu. Eta urtetan zehar sortu dire bertze talde batzuk, batez ere erraren nuke kulturan, bino, horiek mantentzen dire, 1940 bai. Eta gaur egun ze kultur jarduera antolatzetik bizintzatea? Bai, gaur egun baditugu talde egonkor batzuk, kirolan bezala talde egonkor batzuk urte guztian zehar lanin segitzen dutenak, elkartzen direnak astero-astero ikasturtean zehar, eta gero badire bertze ekitaldi batzuk aparte edo puntualak direnak, antolatzen dugunak urtien zehar direnak, urte honitzetan edo urtero berak direnak, eta badire bertze batzuk berriak edo jaz direnak antolatzen, edo hor gora berak dire beti bezala. Bino talde egonkorrak kulturan ditugu irakurle taldia, beti gazte kantari, ibiltzen direnak kantak ikasten eta bakatatzen. Musikistin behin gutxinez. Eta gero ditugu bertze ekitaldi batzuk, urtero lehiak eta ditugu bai. Eskara 2008 zaten, ez? Gehiago bazineten ja hau izan bertzuen. Hori da, bai. Zehar eman daukezu herriko beste eragilekin, bai kirol eragile edo kultur eragile? Bai, nahiko estua erranen nuke, egia da kultur talde agian gutxiago daude, kirol talde gutxiago daude hilautin behin, udan egiten dugu pixkotatxeen aldia, baina ikasturtean zehar hilautin behin gelditzen gara. Eta sortu zen pixkot ikusta hainbertze kultur eragile ginen ez, eta hainbertze kultur ekitalde antolatzen ziren ez herrin, pixkot bat bertziri zapaltzeko, bat bertzirin gainin ez antolatzeko gauza, ze ikusten genuen, bazirela gauza honitz antolatzen zirela nahi gabe, elkar aditu gabe momentu berin, eta orduan jendik ez zuela aukera dentara ailegatzeko, ez? Eta pixkot hori kudeatzeko eta agenda bat sortzeko, bat bertziri zanpatzeko egiten genuen lana, azkenin denak egiten dugu lana, eta kultur talde batin egotia bertze gauza honitz ezala lana da, eta pixkote zanpatzeko lan hori, eta guk bakoitzak egiten duen hori ikusteko aukera izateko herritarrek, ez? Eta hortaz aparte ere, badugu talde guztikin harremana, bai gazte taldekin, bai denakin, eta bat bertziri zuen dizkiogu gauzak.
Metabersoa ingurune virtuala da eta hainbat teknologia konbinatzen ditu errealitate virtual eta errealitate areagotu gisa, erabiltzaileei elkarren artean eta ingurune virtualarekin elkar eragiteko aukera emanez. Teleaud edo telemedikuntza urrutiko arreta medikoko zerbitzuak emateko teknologia erabiltzeari dagokio, hala nola konsulta virtualak, urruneko diagnostikoa eta pazienten monitoretza. Telelaguntza zerbitzuak emateko gune bat izan daiteke metabersoa eta aukera ematen die profesional medikoi eta pazientei ingurune virtualetan elkarri eragiteko, konsultak eta tratamentuak egiteko eta baliabide medikoak eskuratzeko. Teleaud bidezko metabersoak zerbitzu medikoetarako sarbide handiagoa eskaintzen du edozein tokitatik, tratamentuetarako eta diagnostikoetarako teknologia murgiltzaileak erabiltzeko aukera ematen du eta osasun arloko profesionalen arteko lankidetza errazten du. Metabersoan konsulta mediko virtualak, terapia saioak, errehabilitazio fisikoa, simulazio kirurgikoak eta osasun profesionalen arteko bilerak egin daitezke ezagutzak partekatzeko. Telesaluderako erabiltzen diren metaberso plataforma batzuk Engage, Birbela eta Second Life erabiltzen dituzte. Bertan, konsulta medikoetarako, terapiarako eta bertze osasun zerbitzu batzuetarako ingurune virtualak sor daitezke. Erronken artean daude datuen pribatutasuna eta segurtasuna, konektibitatea eta errendimendua bezalako arazo teknikoak eta pazienteak eta profesional medikoak ingurune virtualetara egokitzea. Teknologiak erabiltzen dira hala nola errealitate virtuala, errealitate areagotua, adimen artifiziala eta gailu mediko konektatuak, telelaguntza zerbitzuak emateko metabersoan. Metabersoak medikuen, erizainen eta osasuneko beste profesional batzuen arteko bilera virtualak erraisten ditu denbora errealean lankidetzan aritzeko eta ezagutzak trukatzeko aukera emanez, kokapen fisikoaren mugarik gabe. Dela eta bihar ditula baloiak edo aurten ere kirol udaleku batzuk egonen direla lesakan ere materialen bat bihar baldin badute, noski beti ere uzten zaiet, hartu eman hori beti bada. Osongi, eta finantzazioa, publikoa, pribatuen nola sustengatzen duzu elkartea? Bai, gure finantzazio gehiena heldu da gure bazkideen gatik, gure bazkideek urtin pagatzen dute kuota bat, ez da altua, baina baditugu nahiko bazkide, orduan normalen diru sarrera handina hortik heldu da, bazkideek pagatzen duten kuotetatik, eta gero ekitaldi desberdinak antolatzeko ere eskatzen ditugu diru laguntzak udalari, eta diru laguntza horiek edo diru laguntza horiekin, ez? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.